laugarrengo ikasturtea da lanbide heziketa bereiztu gisa ari garela, eta bigarrengo urtez ikastetxe integratu bezala. Gure hezkuntza eskaintzari dagokionez, dauzkagu goi mailako lau ziklo eta erdi mailako hiru. Hori bai, zazpirak D ereduan eta euskara hutsean ematen ditugu. Zergatik? Ba, gure eskualdean hala eskatzen digutelako, bai instituzio publiko zein enpresek. 2020-2021 ikasturte honetan, 22 ikasle hasi ziren dual aiten, baina momentu honetan 21 ikasle daude, COVID-19 dela eta, denak, D eredun daudenez, denak duala euskara ziren nahi dira. Ni duala Xubi Engranajes enpresan ikene naiz. Xubi grupo handi bat da bastante internazionala, oso eldean hitze hizkuntzetan, baina enpresa barrun euskara utxin eite deu, danak esango genuke, ze gaina Baiarako jendie dago eta bertako girue euskaldune da euskeraz da. Bizitzako esparru guztietan euskeraz egin izan denik, eta orain lan mundura jauzi egin da, lan prestakuntzan euskara hutsen moitxu alizatia aukera oso egokila eta proposa da, ez dakit azkenen. Nahi egiten ekarpena da erosotasuna, neure inguru hortan harremantzeako edo neuk adierazten nahi duten hori adierazteko erreztasuna edo aberastasun bat ematen. Eta gaina nire kasun Azkoitiko Epezabal enpresan bai lankidekin edo neure tutoriakin edo bilerak eta ditugunen edo karteldegia eta euskarak presentzi handia du. Guk ikastetxetik enpresakin eukitzetxeun harremanak, orokorri nahozko harremanak, elkarrizketak, bilerak, euskaldunekin euskaraz izeteia, eta dokumentazioare euskaraz eukitze deu, baina kasu konkretu batzutan edo enpresako arduradunak edo tutoreak ez balaki euskaraz, dokumentazioak euskaraz izaten jarraitzeu, baina bai huel bilerako zati hori edo gaztelera zeite deu. Dualeko testu inguru honetan, orokorrin etortzeien, goitik etortzeien abisuk, ebazpenak, jakinarazpenak, normalien euskaraz izateie, baina batzutan gazteleraz etortze zaizkigu edo itzulpen ezain egokisekin. Ordu nik ustez, hobetzeko daun puntu bat hori izango litzekela. Hala ere, bai dala aipatzekue, azken urteetan hobekuntza nabarmenak indila gai honen ingurune. Iraurgi berritzen garapen agentzien zazpi arlo desberdinetan ite daulana, eta horietako bat prestakuntzai zuzendutako arlue da. Prestakuntza hortan lanbide ziketakin harreman berezile dakeu noski, eta hor bultzetze dugu gehien bat prestakuntza duala, enpresa desberdinek berdituzten berrai erantzuteko prestakuntza berezile, eta bar. Gobernantza eredu berretzaile bat dakeu. Gobernantza eredu hori osaute dao oinarritzea elkarlanien, elkarrentzutiez, eta zare kontseilu hortan jutegea definitzen, guk osa deun tokiko garapen hortan zein gai dien garrantzitsuek danon artien elkarlanien lehengo aztertu, landu eta gero garatuz. Hemen inguruan enpresa gunea daukagu, bertan parte hartzen dugu hemen inguruko enpresa txiki eta handi guztiak, eta danon artean hitz egiten era ikusi genuen behar bat geneukela, behar hori zan mekatronikako jakintza, eta lortu genuna izan zen hemengo izarraitzen jartzea dualeko ikasgai hori, eta guk eman diegu aukera jendeari bertan ikasi eta lan egitea euskaraz. Horri lotuta guk hemen ikusten duguna gure inguruan da euskara guretzako garrantzitsua dela lanerako, gure jendeak euskaran lan egiten du, eta gu saiatu gera gure ikaslei bidea errezten, eta euskaraz ikasi dutena gero euskaraz praktikan jartzea gure enpresan. Horretarako euskaraz dakiten instruktoreak eta euskaraz dakiten
inguru bat jartzen diegu. Zare kontseiluen bitartez, sortzeien berrai erantzuteko aukera paregabi eukitze deuz, lanbidezik eta hemen eotiekin, ba, enpresa konkretu batek behar zehatz bat eskatzen bali maigu, ba, ziurtagiri profesionalak euskera zemateko gaigea momentu batetik bestea.